Y epare lagunok hemen gaude bueltan aspaldiko partez oraingo honetan erakusteko joko indie berri hau ja duela egun bat opare diretzako egun bat goratzen nahi naizelako, baina zuek ikusiko duzunerako zurazki pare bat egun edo hiru tweet bat bota nuen pizka bat esanez pare bat argazki jokoren pare bat argazki gehiekin barkatu. Eta gaur, pizka bat eragustera natorez, menu ezberdina, goza ezberdina, pizka nola erabiltzen den, jolasteko eta bar. Orokorrean dago izango da, orain jarreta dagona da, gehien eroriko duzuen menuan ikuste dut. Bale, tutoriala bi kanpaina daude momentuz, bale, jolasteko. Ez dakit ze luzera daukaten kanpaina, nik justo misio jolastu dut besterik gabe. Egin du tutoriala eta misio hori. Eta gero ikusten da, jarriko dituztera gehiago, kanpaina gehiago. Bueno, hau bila badaude, falta zaiela hau. Baina, bueno, pazientzia eta lasaitasunez. Horrein sartuko gara onda sartzea guzti, menu guztiak, bale? Hemen jolastu dezakegu kanpaina, jolastu dezakegu partean normal bat edun horren kontra. Jolastu dezakegu iaren kontra, fregatzeko adibidez miniatura kombinaketa bat. Hau da lagunen kontra jolasteko, hemen zeo zer gehiago falta zaie jartzeagatik, hemen ikusten da tokitxoa, eta zeo zer falta zaie hor. Hemen dekogu tropa berde, hau da sesionatutako gun unitatea, mendik suposatzen dut aldatu aldezakegula ona, bai, aldatzen dugu automatikoki horra. Arenan jolasteko, bale, behar dugu, egin da izan behar dugu tutoriala pago por su participación, hori ez dut ulertzen. Reúne una tropa legendaria y póngase a prueba de luchar por la supervivencia. Con cada victoria el premio cada vez es más alto. Bai, Hearthstonea bezala. Orduan ulertzen dut hau dela pizkat Hearthstonea gisa, ordaintzen duzu egon da Hearthstonean zen 180 urre edo, hemen izango da antzeko zozer, bale? Moneta hauekin. Moneta hauek lortzen dira jolasten, partidak daude daily misioiak eta bar egiteko, bale? Egunerokoak. Bueno. Hemen, hauta dezakegu gure miniaturak, ze miniaturak erabili, nik lau jarri alditut gehienez, ikusten dugunez gehienez jota sortxe egon aldira. Erabiliko ditugun miniaturak, bale, miniatura koste bat dekote, koste hori hau da, Warpointak izenekoa, bale, miniatura bakutsa koste bat dauka eta horren arabera egiten ditugu, bale. Hor klikatuz, hemen agertzen dira nik ditudanik, orokorrean honen bidez batzen ditut, bale? Eta erabetzen zaizkigu zeintzuk diren, bale? Nik ikusten duzuan ez lortu, gordo izan lortu egin ditut bi legendaria, hau eta non dago bestea, hau. Ikusten duzuen ez, miniatura bakoitza grado ezberdina dauka, bale? Nolaiteko magikak bezala, ez? Magikak zegoen normalak, zegoen plateatuak, urrezkoak, gorriak, foilak eta bar, hau antzekoa dago. Grisa, gero berdea, urdina, eta urdinaren gainetik hau, laranjantzeko hau. Gero miniaturak nivelak igo dezakete ikusten duzuen, ez hau dago lehenengo nivelean, hau hirugarrenean jada, igo dezake laugarrenera arte. Eta nivel horretxarekin, gauza ezberdinak edo habilitate ezberdinak igotzen dute. Orokorrean, lehenengo bigarren nivelean igotzen direnean, abiadura bat gehiago berazten dute, eta hirugarrenean, bere habilitatea desblokeatzen dute, bale? Orokorrean. Gero, kartekin berdin, kartak ditugu, kartak dira, gero jokoan erabiliko ditugun boost antzeko batzuk, ez, jolasteko. Gehienez jota 12 karte egon aldira eta koste bat dago, noski, miniaturakin bezala, koste bat kartekin, hori ikusten duzuen, lau, hiru, 6, lau, bueno, koste ezbernik, bale? Era berera, lortu alditzakegu kraftatu aldira, miniaturak bezala, bale? Kraftatu aldira hemen. Bai miniaturak, bai kartak kraftatu aldira hor, bale? Eta baita ere hemen erostitzat dugu bai miniaturak, bale? Kutsatxo bat, 3 kutsa eta 10 kutsa, bale? Eta kartak era berera, bale? Sobre bat, 3 sobre eta 10 sobre. Gero, nivelez igotzen garenean, emango digute kutsa bat hemen agertuko zaigula. Emango digu pinturak eta bar, zertarako, bueno,
hauek aldatu ahal izango ditugu, bale? Eman diguten batzuk hauek dira, bale? Nik hori dago kat jarrita, baina, bueno, nik desplakatu induta adibidez hau. Urrea eman aldigu, prestigioa, nivela igotzeko, eman aldigu puntuak crafteo puntuak, eta baita eman aldigu adibidez margoak, bale? Margo ezberdinak, nik holan ditut margoztuta, ba, bueno, gustatzen zaidalako lan. Nola garatzen diren urdina gorriarekin, ez da igual munduko berena, baina zein denez nahaztu, koloreak pena da, ba, polita izango litzateke hor nahaztu alizatearena, baina, bueno, hor momentu zondo. Gutxi gora bera hori da, hemen esaten digu zer igotzen dugun nivel bakitzeko zer eman digun, adibidez zazpigarren nivelen igotzean eman digu punto bat hau eta punto bat gehiago hor. Tropa ezberdinak batu aldira. Vale, arena, bito da arenakoa, hau da berdea, grisa eta, bueno, arena eta bestea. Eta, bueno, gameplayera joango gara berdearekin, nahiko kombinaketa hona dala. Partida bat gutxi gora bera, partida normal bat gutxi gora bera 5 minutu inguru irago egiten du, beraz arratsalde batetan aspertu alzari jolastera uste duzuena, baina asko zede gehiago. Nik 5 ordutan 7. nivelera egon naiz ja, osea, nahi dute esan, pizka bat logikoak bat serie eta pizka bat estrategia erabiliz ari digotzen zarien nivelez. Bueno, hori ikusten duzu zelaia, jardin zen bat antzeko bat da. Magiketan bezala, gestonean bezala, eta ebar txanda hasieran egin dezakegu daitzen zan, izen bat zeukan, bueno, kartak aldatu alditugu, nik kendut paniko bat eta bestea. Vale. Arkero bat dauka, orduan, momentuz arkeroari egingo dioguna, hau, txanda honetan ezin erasotzea. Vale. Gero, zaguarekin eskumako botoia sakatuz besteraren miniatura bat ikustu dezakegu bere habilitateak eta abar. Beraziko da mutxe, ziurazki arkero atxera botako du, baina bueno, azer egiten duen. Aurrera bidaltzen badu, edo geldirik utziko du, bai, hori da. Vale, orduan, bat bi iru ez da eskarra heltzen. Bale, orduan momentuz, zuk hemendik flankatuko dugu, eta zuk hemendik. Vale, hau ja da heltzen danez. Egiten badiogu hau oneri. Vale, hori da. Interesatzen zait arkerua erritit kentzea. Edo gutxienez, beste txanda bat bera ezin erasotzea. Orain, edo gorputzeko eraso egiten digu, edo mugitzen da. Eta mugitzen bada, automatikoki orbitasunagatik guk eraso aukera bat izango diogu eta igual akatzen dugu. Eta beraz, hor ja miniatura mantel bat lortzen dugu eta gainera arkerua edo distantziako arazo hori kentzen dugu erditik. Ikusten? Jazta, hori da. Orduan guk orain tropa abantaia dekogu. Eta hori bera gantzako, ba, nez eta bera momentuz kalitatean behar bada edo gutxienez bizitza puntuetan igual iru eta iru 6, iru bederat, iru lau, honek lau ditu ezta? Iru, bale, 6 bederatzi eta bi amaika eta guk oraindik nahiko ondo gabiltz. Bale, puntu hori lortzen dira erasotzen eta bar. Hemen dagoetan horiek da puntu bat, bale? Kalaberak dira erasoak, gero daude babesa, kalabera berdin bat atatzen baduzu besteak ateratzen badu babesten zara. Dago isa, dela ez duela ezer egiten, eta gero dago bestea, hau. Eta hau da, ematen dugu hauetako bat. Orain, hemen ditzatzen zaiguna da, hau aliketalen kentzea. Eman digu puntu bat, egingo dugu hau, ematen digula dado extra bat, eta erasoko diogu. Gure txanda berriz, erasoko diogu hemen, faia egiten du. Eraso etzen dugunean baita ere, erantzun aldi gute ikusten duzuen ez? Haunek ja nahiko, ostia.
Ojito, Kendu digu miniatura, ojito, berdin du digu, ja miniaturetan. Hau gutxenez jaria dauka, naginatekin kontuz, beti. Beti danik. Bueno, ez da oso... A ver, historikoki ez du oso no behirat... Ostia. Ostia, eta kendu digu bi gainera. Hau fuera. Salbatu egin da. Listo. Bale, deko gure samuraia. Behar da, ostia. Bueno, gutxenez armadura nahikotxo dekogu. Haiek aldo dute bere armadura. Baina bere soldadu kalitate hobeagokoak dira. Hor dago arazoa. Berdinduta gaude, bizitzaz eta bar berdinduta gaude oraintxe bertan. Orain bera pentsatu behar du zer edo nola egin. Horrek bi eraso egiten... Ondo. Vale, bastu gara, ondo. Ondo. Iru, vale, erabiliko dugu hau. Odan dado bat, isa agertzen bada dado batetan, automatikoki eraso baten bat aldatzen digu eta akatu egin dugu. Orduan ja, abantail txikitxo bat dekogu beharengan. Vale, hau dekogu ondo, erabiltzeko momentu larri batetan. Oiko berdinduta dago gauza... A ver, nola egiten dugun hau, Vale, babestu gara ondo. Gorde behar ditu gutxenez bi beti karta berabiltzeko dozein momentutan. Ostia, hori interesatzen zaigu hartzea. Hau. Ematen digulako bi armadura. Claro, eske... Nez eta bi emon abiadura orain txatan ez gara heltzen. Orduan... Vale, ondo. Ondo. Vale, behitu, ikusten duzen ez nora biduen sendatzekoa. Gure ordeko gura prest. Ja esan nahi erabliko dugu hau. Zigo zertarako asko balio, baina, bueno, gutxinez hor. Koitadua. Da hor, samurai duelo bat hor. Koitadua. Eta dena, zein nituen pilo bat. Hau ja... Beto, eta horrein hau agertzen zaitu orain, me caguen tal. Jazta. Hau. Jazta. Hor, eman dio partida... Bestak izergatik. Baina, bueno, ikusten duzen ez dauka... Horren esperientzia egotzen dugu, bai guk, bai gure miniaturak. Eta ikusten duzunez ez dauka beste misterio ezer berezirik. Oso entretenigarria dago, onartu behar dut. Jolasteko eta barneiko harina da. Miniatura kombinaketa esperientzia daude, bale? Nik horre didez horrendik arkeru bat jartzeko gogoak ditut, baina bi puntu gehiago, bi nivel gehiago behar ditut, momentuz arkerua gehitu adizateko. Nabaritzen ez dituela jokolari asko horrendik, baina nahikotxo ditu, zaude ikusten duzunez, zaude denbora asko itxeroten. Nivelak, pantaiak oso politak dira ikustezak zuen ez. Vale, ondo. Ikusten dezak zuen ez, nivelak oso politak dira, bale, arkeru bat hemen. Kontuz, ez dauka defentsa asko eta gara ondo dago hori. Vale, emango du uberaritzan da zer egiten duen. Vale, hor da giriz pizkate. Aurrera egin du arkerua.
Vale. Zuk ona eta zuk ona. Ea naginatarekin flankeatzen dugun. Alik eta lehen. Bale, beraz du aurrera egin nahi. Bale, kontuan hartu tartzen garera. Hau kentsa erditik edo, hau zein da? Azigarro kokasan, mare. Hau nahiko ona da, Eta hau... Ni samurai con katana. Berengo diogu burla oneri. Eta onero txiko diogu mogitu ezina. Bueno, mogitu ezina, eraso ezina, hobeto esan da. Horan arkerua, txandonetan, arazo txan badu faiabiko duz, ia ziur. Vale, mogitu egin du atxera, babestu nahian. Nahi daun neu zerkatzea zubia. Oso estenatokiak oso ondo egin da, oso politak dira, ia esan da. Oso gustokoak. Baina nahi daun neu zerkatzea zubia. Bera, ez da botako. Ez da botako, bera. Oh, beitu. Horrera egin da. Burla. Vale. Erasako digu. Hau mogituko hori da. Flankatuta, errodeatuta izateko. Ez ari dena kontuan hartzen da, neuk flankatzen ari naizera. Ai. Hostia. What? What? Zer gertatu da hor? Obtén más uno contra el enemigo herido. Ok. Ah, ondo, eta ematen digu, que bonito. Kargarekin hor, dado bat, ikusten zuen ez dado bat lortzen dugu. Orokorrean ematen digu boost txikitxo bat. Vale. Aha. Eta hau hemen jarriko dau. Berak mogitzen ditu da, ez digu eraso. Ahí va la hostia. Ahora venga, claro que sí. Toma. Ondo, ondo. Vale, venga, hombre. Primera zen neukala. Eta arkerua ez badu mugitzen. Arkerua harrapatuko digu eta besteari atxetik. Vale, ondo. Ondo erresistitu dugu erasoa. Au. Venga, hombre. Bi, benetan. Hemen ja daude baita ere, ikusten duzunez, jolasteko... Ostia. Jolasteko era oso ezberdinak, ez? Batzuk kantitatera jolasten dute, ez batzuk kalitatera. Niko lehen txertan ez dut asko egin. Behar bada errore bat izan da flankeatzera eraman.
Buah. Buah, ya está. Naginata honek ja asko. Oraindik nor daki ez, baina... Buah. Que va, ezin diote mano surrender. Zituko esta puntuak erabiltzeko. Baina, oia jolasteko erak dira. Buah. Kendu digu lau, ojito, armadura eta... Xavier, kendu digu iru de un viaje, ojito, ojito egin diguna. Ojito. Eta hau jokoa gutxi gora, bera, ez dauka beste munduko misteriorik. Nik gomendatzen dizuet, ustot estimen 10 euro inguru, ez zera altzen. Orain txertan konfirmatuko dizuet, eman segundutxu bat. Eman segundutxu bat. 8,89 eurotara, ez dago ez da bederatzi eurotara. Itxura oso bikaina dauka, aktualizazioa goletik falta zaizkio. Baina, jode, oso ondo doa, errendimeno oso ondo dauka, ikusteko era oso ona da. Eta, hau, nereik pizkalkaini ematen badiogu, guztion artean, izan daiteko gure hurrengo LCS-etako bideojokoa, nordaki, polita izango litzateke. Desde luego, bai hartuko nukera aparte nik horrelako txapelketetan. Eta esterik gabe, guztok izan bauzuet, bak izo zen behar duzuet, lagunok zaindu eta hurrengor arte, agur!